Hemen gaude, atomo eta molekulak ezagutu nahian. Ikus ditza. Atomoak bereizteko sinbolok erabiltzen dira. Normalean izaten dira edo letra bat, edo bi letra. Lehenengoa letra larriz, bigarrena minuskulaz. Gero, bi zenbaki egoten dira, zenbaki atomikoak adieraz egiten du, zenbat protoi dauden elementu kimiko honetan, eta berak zehazten du ze elementu kimiko izango den, eta goiko zenbakia, masa zenbakia da. Masa gehiena atomo baten protoi eta neutroiek dutenez, elektroiekia oso masa txikia daukate konparazioz, orduan, bi osagai hoien baturak osatuko du A zenbakia edo masa zenbakia. Gero, atomoa neutroa izaten da normalean, eta orduan, kasu horretan, elektroi kopurua izango da protoi kopuruaren bestekoa. Horrek zer esan nahi du, zenbaki atomikoa elementua o neutroa denean elektroi kopurua ere adieraziko duela. Baina, gerta daiteke neutroa ez izatea. Kasu horretan, ioiak sortuko dira. Badaude bi ioi mota, anioiak eta katioiak. Karga negatiboa baldin badu elementu horrek, atomo horrek, anioia izango da. Eta zergatik sortzen dira elektroiak irabazi egin dituztelako. Horregaitik elektroi kopurua zenbaki atomikoa baino handiagoa izango da. Bai? Karga positibo baldin badu ioiak, atomo ez neutro horrek, horrek esan nahi du elektroiak galdu egin dituela. Horregaitik eukiko dituen elektroi kopurua izango da zenbaki atomikoa baino txikiagoa. Bale, adibidez, sodio katioiak 11 elektroi eduki beharrean 10 elektroi baldin baditu karga positibo batekin geldituko da. Hau izango litzateke kasua. Eta kloroaren kasuan 17 elektroi eduki beharrean elektroi extra bat irabazten badu, hartzen badu kanpotik, orduan 18 elektroiekin geldituko da, karga negatibo eukiko du, naiz eta nukleoan 17 protoi izan. Beno, eta atomoetan ematen diren beste aldera batzuk isotopoak dira. Iso berdina izan edo, zergatik. Atomoak dira, zehozer amankoguna dutenak. Elementu kimiko berekoak dira, baina desberdintasun badaukate. Hemen, neutroi kopurua nukleoan dagoen, neutroi kopurua desberdina dutelako, esaten da atomo hauek isotopoak direla. Elektrikokin neutroak esan aldira, protoi eta elektroi kopurua berdina dutenean. Baina argi dago masa desberdina eukiko dutelako, eukiko dutela, zeren eta neutroiak neko masa daukate. Eta orduan, kaso honetan isotopo hau izango da askoz astunagoa masa gehiago eukiko du hidrogenoaren beste isotopo hau baino. Beraz, konturatzen bazarete, hemen gozetazen baka kaso guztietan bat izango da, baina A zenbakia desberdina izango da. Kasu honetan bat izango da, hemen bi partikula daude nukleoan, eta titrioaren kasuan hiru izango da masa zenbakia. Ben, atomo gehienak, gaz geldoak, kenduta, beste guztiak elkartzeko joera daukate. Atomoak haien artean loturak sortzeko joera daukate, nolabaiteko egonkortasuna lortzeko. Zer egonkortasuna? Beno, atomo bakoitzak bere azken maila energetikoa, elektroiak kokatzen direnean azken mailan dituzten elektroiak, saiatzen dira azken geruza horretan 8 elektroi ukitzen, gutxi gora bera, esan da, laburki esan da, gaz geldoen konfigurazio elektronikoa lortu nahian. Eta horrela sortzen dira lotura mota desberdinak. Hemen hiru motak ikusiko ditugu, ionikoa, sortu egiten dena ioien artean, kobalentea, normalean ez metalen artean eta sortzen dena, eta lotura metalikoa, metalien artean sortuko dena. Ikusiko dugu banan-banan. Lotura metalikoetan elementu kimiko bat,
metalikoak galdu egiten du elektroi bat edo batzuk, eta beste elementu kimiko bat, ez metala izaten dana, elektroi hori edo horiek hartu egiten ditu. Beraz, metalikoak karga positiboarekin geldituko da, ez metalikoak karga negatiboarekin geldituko da. Eta transferentzia hori horren ostean, bien arteko erakarpen elektriko bat egongo da. Eta sortzen den lotura, lotura ioniko sortzen da. Adibidez, sodio eta kloroen artean, litio eta fluor artean, eta bar. Bueno, hemen ikusi egiten da, sodioaren kasuan, azken maila energetikoan elektroi bat daukala, eta horra joera dauka elektroi hori galtzeko, eta beraz, katoi moduan gelditzeko. Kloroan, aldiz, azken maila energetikoan, hirugarren mailan, baditu dagoeneko 7 elektroi, beraz, bat irabaztea komeni zaio 8 ukitzeko azken maila energetikoan, eta beraz, egonkortasuna lortzeko. Horren ondorioz, beraz, holan transferentzia bat egoten da, sodioaren elektroiak galdu egiten duena, kloroak jasotzen du, eta beraz, karga positiboa duen katioia eta karga negatiboarekin gelditzen da naioen artean erakarpen indar bat sortzen da. Eta horrela sortzen da gatzarrunta, ikloro sodikoa. Beno, ezaugarri batzu dituzte horrelako konposatuak, badituzte egitura kristalino bat, oso ordenatuta daudelako espazioan bai anioiak, bai katioiak, beraz, neko gogorrak izaten dira, baina kolpatuzkero edo apurtu egiten dira be, neko erraz. Fusio eta eraketa temperatura oso altua dute, beraz temperatura asko behar dute urtzeko adibidez, baina behin urtuta edo eta disolbatuta baldin badaude, oso eroale elektriko onak dira. Adibidez, badakizuek oso diko gatza, uretan disolbatuta eroale elektriko ona. Baina zer gertatzen da, elkartu egiten diren elementu horiek, biak ez metalak baldin badira. Ez metalen kasuan, azken maila energetikoa 8 elektroiez beteta eukitzeko elektroi gutxi batzuk falta zaie. Baina, klaro, ez dago emailerik. Zer egiten dute kasu horretan? Ba, normalean, konpartitu egiten dituzte elektroi horiek. Adibidez, oksigenoaren kasuan, hartzen ditugu, 7 elektroi ditu oksigeno atomo bakoitzak azken mailan. Elektroi bana falta zaie. Bueno, egiten dutena da, bakoitzak elektroi parea jartzen du aman komunean, eta orduan lau elektroi izango dira ez atomo bakar batenak, baizik eta bienak. Eta hau dira konpartituta daudenak, eta hori esker 3, 6, 8 elektroi eukiko dituzte bakoitzak. Bueno, gertatzen dana da, ba hori gerta daiteke bi elementuen artean, edo hiru elementuen artean. Lotura honetan adibidez ura lortzeko, hidrogenoak bakoitzak aportatzen du bere elektroia, eta oksigenoa konpartitu egiten du hidrogeno bakoitzarekin beste elektroi bat. Eta horrela lortzen du oksigenoak 8 elektroi ukitze azken mailan, eta hidrogenoak lortzen du, maila bakarra du, eta maila bakar horretan gien esartu aldira bi elektroi, ba, lehenengo maila hori bete eta ukitzea. Eta horrela sortzen dira lotura hauek. Ze propietateak dituzte hauek, lotura hauek? Fusio eta eraketze temperatura baxua daukate. Beraz horregatik edo goera solidoan ez, edo goera likidoan, edo gaz egoeran egongo dira. Eta ez dira bat ere onak elektrizitatea edo temperatura garraiatzeko, beraz isolatzaileak izaten dira. Lotura metaliko ikusiko dugu orain, kasu honetan metalen artean sortzen den lotura, azken maila energetikoan elektroi gutxi ukitzen dutenez, haien joera izango da elektroi horiek katzeko, badakizue, justu aurreko orbita maila energetikoa 8 elektroiekin geldituko zalako. Baina horrek ze suposatzen du, ez askatu egiten dira elektroiak, baina ez dago hartzailerik, beraz elektroiak gelditzen dira elkartuta dauden nukleon inguruan laino edo odei elektronikoa izenekoa sortzen. Hemen ikusi egiten den moduan. Elektroi laino horrek azaldu egiten da zergatik metalak diren edo daukaten dirdira metalikoa eta zergatik
diren elektrizitate eta beroalaren eroale honak, hain zuzen be, elektroi hoiek etengabe mugitzen ari direnei esker izaten.